Bi aste barru beteko dira 3 hilabete Pablo González kazetari bizkaitarra Polonian atxilotu zutenetik eta gaur Nafarroako Parlamentuko elkarbizitza eta nazioarteko elkartasun batzordean egon dira Gonzalo Boye abokatua eta Oiana Goirienea Pablo Gonzálezen bikotekidea. Haren egoera juridikoaren berri eman du Boyek eta Gonzálezen egoeraz daukaten informazioa apurraz ohartarazi zuen Goirienak PSNek, Euskal Herria Bilduk, Alduk, Gero, Abaik eta Ezkerrak elkartasuna adierazi diote familiari, baina jarrera diferenteak erakutsi dituzte Espainiako estatuak izandako jarreraren inguruan. Arratsalde-on guztioi Ukrainako gerraren testuinguruari helduta, atzo Europaren eguna ospatu zen eta adierazpen zen ekitaldi ezberdinak jaso ziren horretarako besteak beste Emmanuel Macron Frantziako presidenteak Europako erkidego politikoa eratzea proposatu zuen Europar Batasunaren balioekin bat egiten duten, baina integrazioa oztopatuko lukeen atxikimendu azkarra espero ezin duten Ukraina bezalako herrialdeak sar daitezen, bada Ukraina aipatuta Olaf Scholz Alemaniako kantzillerra eta Emmanuel Macron Frantziako presidenteak sueten bat eskatu dute bart bake negoziazioak bultzatu ahal izateko. Bakea Ukrainako burujabetzan eta lurralde osotasunean oinarritu beharko dela erantsi dute. Egutegian gorriz markatutako eguna izan zen atzokoa Errusian Sobietar Batasunak 1945ko maiatzaren 8 nazien aurka lortutako garaipena ospatu zuten 77. urteurrena izan zen atzokoa. Garaipenaren eguna izendatua dute eta Moskuko plaza gorrian eginiko desfile militar erraldoi batekin hasi zuten ospakizuna. Bertan izan zen Errusiako presidente Vladimir Putin eta Ukrainako operazio militar bereziari buruz luze hitz egin zuen, esan zuenez, mundu gerra baten izugarrikeriak ez du berriz gertatu behar. Hitz horiek azpimarratuz hasi zuen hain zuzen ere bere hitzaldian eta nabarmendu zuen bere soldaduak Donbas babesteko ari direla borrokatzen. Gitu zuen gainera erabaki behartu bat izan zela operazio militar berezia abiatzea. Herrialde subirano, indartsu eta independente batentzat erabaki posible eta zuzen bakarra gehitu zuenez. Putini erantzunez, Ukrainako presidente Volodymyr Zelenskik bideo mezu batean atzo nabarmendu zuenez Ukrainak laster garaipenaren 2 egun ospatuko ditu eta beste herrialde batzuek berriz bat bera ere ez. Haren hitzetan Putinek plaza gorrian esandakoak herrialde galtzaile baten diskurtsoaren parte dira. Gaizalatuta berriz Pegasus softwarearekin egindako espioitza kasuek eztabaida politikoaren erdigunean kokatu dute zeni Espainiako zerbitzu sekretuetako zuzendari Paz Esteban eta egoerari aurre egiteko Espainiako gobernuak ura kargugabetzea erabaki du era berean orain arte defentsako estatu idazkaria izan den Esperanza Casteleiro inteligentzia Zentro Nazionaleko zuzendari berria izendatu dute astearte honetan Paz Estebanen ordez. Berria publiko egin eta jarraian iritsi dira erreakzioak esaterako errezek logikoa deritzo Paz Esteban kargutik kentzari eta Margarita Roblesen egoera sostenga ezina dela uste du. Pepek eta Voxek ordea Pedro Sánchezen kontra egin dute. Gobernuak astearte honetan argitaratu du hain zuzen ere ministroen mugikorrei buruz egin duen txostenan Pegasusek Pedro Sánchez gobernuko presidentearen eta Margarita Robles defentsa ministroaren telefonoan sartu zela jakin ondoren ala Espainiako gobernuak baieztatu duenez Fernando Grande Marlaska barne ministroaren telefonoa 2021ko ekainean zelatatu zuten. Gainera, Luis Planas nekazaritza ministroaren terminalean infekzio saiakera batek huts egin zuela nabarmendu du. Esanez, gainerako telefonoek ez dutela Pegasusen arrastorik. Eta ministroen kontseilua zabiltzala ezoiko ministroen kontseilu bat egingo du ostiralean Espainiako gobernuak gasaren prezioa mugatu eta hartara argindarra merkatzeko tresna onartzeko gaurko ohiko bileran onartu nahi zuen neurri hori, baina xehetasun tekniko batzuk konpondu behar ditu aurretik. Argindar kontuetan merkatu bakarra da Iberiar penintsulakoa eta Frantziaren bitartez oso konexio gutxi dituenez, harekin salbuespen bat egitea hitzartu zuen martxoan Europar Kontseiluak beren kabuz neurriak har zitzakeen
ditzaten argindarra merkatzeko sistemaren baldintza nagusiak pairilean lotu zituzten Madrilek, Lisboak eta Bruselak gasaren gehienezko muga jarritan, ziklo kombinatuko zentralek argindar merkeagoa eskaini ahal izango dute eta horrekin espero dute batez besteko prezioak apalagoak izatea. Zentral horien jabeek konpentsazioa jasoko dute gasaren benetako kostua estali ahal izateko. Zehazki konpentsazio hori nork ordaindu behar duen da, ostiralean argitu beharreko puntu bat. Bada Espainian gaur egiten dabiltza bilkurez senatuan, Eusko Alderdi Jeltzaleak Espainiako gobernuari eskatu dio onar dezala 1937ko apirilaren 26an Gernikako bonbardaketak eragindako eraso kalte eta sufrimenduan Espainiako armada matxinatuak eta ondorengo gobernu frankistak izan zuten erantzunkizuna, herritar zibilen aurkako aire eraso guztien ikur gisa eta barkamena erakuts diezaiola Gernikako herriari eragindako sufrimenduagatik. Bada gaiaz galdetu diote Miren Gorrotxategi Elkarrekin Podemos iuko legebiltzarreko bozeramaileari Euskadi Irratian eta esan du ez dagokiola Espainiako gobernuari Gernikako bonbardaketagatik barkamena eskatzea. Baina begiratzen baldin badiogu kanpotik eta objetiboki astakeria da. Astakeria eskatzea alderdi sozialistari barkamena eskatzea estatuaren izenean, gobernuaren, Espainiako estatuaren izenean edo noren izenean Gernikan gertatutakoagatik, hain zuzen ere Espainiako gobernu zilegi demokratikoa errepublikanoa izan zalako baitare biktima altxamendu frankistarena, horren zentzurik ez dauka, eta beste kontu bat, legitimidadea gaurko Espainiako gobernuarena eta Euskal gobernuarena, Urkullurena berarena, leku batetik datoz. Berdinetik datoz. Orduan, zilegetasun talka joku hori mai gainean jartzean nik zentzurik ez diot ikusten egia esan. Bada politika arloko kontuekin jarraiki, baina ekonomian murgildua garela, diru-sarrerak bermatzeko eta gizarteratzeko sistemaren etorkizuneko legaren aurre proiektua onartu du Eusko Jaurlaritzak, Idoia Mendia Lan eta Enpleguko Sailburu eta Lehendakari ordeak iragarri duenez, eta laster hasiko da bere ibilbidea Eusko Legebiltzarrean taldeen arteko eztabaidarako. Lege berriak bizitzeko gutxiereko diru-sarrera euskal sisteman sartzen du, behin Euskal Autonomia Erkidegoari eskualdatuta babestuta dauden kasuak zabaltzen ditu, laguntzen zenbatekoak hobetzen ditu, batez ere adingabeak dauden bizikidetza unitateetan, eta kudeaketa sinplifikatu eta arintzen du, eredu arinago, modernago eta argiagoan Idoiaren iritziz. Eta gizarte arloan eguneko lerroburuekin bukatzeko 2021an Hego Euskal Herrian 913 emakumeek salatu zituzten euren bikotekide edo bikotekide ohi matxistak genero indarkeriagatik, Espainiako Estatistika Institutuak iazko urteari dagokion genero eta etxeko indarkeriaren estatistikaren arabera. Gogorarazi behar da datuok poliziaren aurrean zein judizialki salatutako indarkeria kasuak bakarrik biltzen dituztela. Euskal Autonomia Erkidegoan eta Nafarroaren kasuan aurreko urtean baino 75 emakume gehiagok eman zuten erasotzaile matxista salatzeko pausua 2020an 848 biktima erregistratu ziren eta 100kotan jarrita ia 10% igo zen biktima kopurua Euskal Autonomia Erkidegoan eta 1,75 Nafarroan. Bada asteartearen argazkia horrela, lan gatazkei erreparatzeko Gasteiza joango gara, izan ere Estilanao lankidea Lakuako polikiroldegiaren atarian da, izan ere azken unean greba bertan bera utzi dute kirol jardu eretako beharginek, zer gehiago dakigu Esti? Astelehen gauean egindako asanblada batean, Arabako kirol instalazioetako langileek erabaki dute patronalak eskainetako KPI-ari lotutako soldatak onartzea eta maiatzaren 10-tik 14 deituta zegoen greba bertan bera uztea. 400 langile inguru deituta zeuden, ELA, LAB, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek antolatutako lanuzteetara. Ezoiko asanbladan ondorioztatu dute patronalaren eskaintzak langileen eskaera nagusiak asetzen dituela eta jarrera aldaketa nabarmena antzeman dela bai patronalaren aldetik eta bai Gasteizko udalaren aldetik.
Ondo da, Esti, sei hor laster bueltatuko baikara zurekin, lehenago baina beste kontu bat, Labek, Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako etxeko langileek hitzarmen kolektiboa izan dezaten negoziazio maila irekitzeko eskaria erregistratu zuen atzon lan harremanen kontseiluan. Confebask patronalari eta gainontzeko sindikatuei premiazkoa eta beharrezkoa den hitzarmena adosteko eskatu zien. Ane Eskondrias, Labeko kideak azaldu zuenez, eskaeraren bidez Confebaskek patronal gisa duen ardura bere gain hartza exigitzen dute. Izan ere, etxeko langileen sektorean ez dago patronal espezifikorik osatuta. Halaber, eskaeraren atzean 2 urte eta erdiko prozesua dagoela gogorarazi zuen sindikatuak eta gainerako sindikatuekin hitz egin eta guztiei proposamena helarazi ondoren erantzun positiboak jaso dituztela baieztatu zuen Eskondriasek. Ordea, Gipuzkoako enpresen ehuneko 77 kesu dira, kontratatzeko arazoak dituztela eta jarrera eta formakuntza falta dira gehien aipatzen dituzten arazoak. Hala adegiko hartarazi du 20 urteetan 80.000 langile faltako direla Gipuzkoan, 30.791 lagun daude langabe gisa erregistratuta Lanbideren bulegoetan eta biztanleria aktiboari buruzko inkestek diote langileen ehuneko 7 daudela lanik gabe, baina hala ere lurraldeko enpresen ehuneko 77 kesu dira ez dituztela behar dituzten langileak aurkitzen. Oharra ez da guztiz berria, baina berriro azaleratu du adegik bere bazkideen artean egindako inkesta baten bitartez. Beste arazo bat demografikoa da. Azken urteetan gehiago dira erretiro hartzen dutenak lan merkatura sartzen direnak baino eta tarte hori handitu egingo da hurrengo urteetan. Biztanleriaren piramideko marra luzeenetakoek erretiroa hartua ahala. Bada, Gipuzkoa Hizpide gurasos kolektiboak salatu du duela astebetetik Zubietako erraustegiak ez dituela erretzen dituen hondakinak balioztatzen eta jada ez dela posible ez sortzea, ez inolako elektrizitaterik isurtzea. Hori izan beharko litzatekeenean bere jarduera justifikatzeko helburuetako bat. Testuinguru honetan Gipuzkoako errausketaren aurkako mugimendutik Zubietako erraustegiraino eramango dute protesta maiatzaren 14an, larunbat honetan hain zuzen ere agintariek egia kontatzen ez dutela salatzeko. Eta gizartea eta haren ordezkariak Gurasos kolektiboak salatu du duela astebetetik Zubietako erraustegiak ez dituela erretzen dituen hondakinak balioztatzen eta jada ez dela posible ez sortzea ez inolako elektrizitaterik isurtzea. Hori izan beharko litzatekenean bere jarduera justifikatzeko helburuetako bat. Alegia hiri hondakin solidoak energia elektriko bihurtzea gero kontsumitzeko. Kolektiboak jakinarazi du instalazioaren transformadore zentrala berriro matxuratu dela. Transformadore nagusia berriro erre dela eta horrek plantaren ohiko funtzionamenduak eragindakoak baino ingurumen ondorio are larriagoak ekar litzakeela. Gogorarazi dutenez ez da gertatzen den lehen aldia, transformadorea erabili ezin gelditzen den 3. aldia da. 2019ko ekainaren 11an leherketa eta sutea izan zituen lehen proban. 2020ko irailaren batean gauza bera gertatu zen 2. aldiz martxan jarri zenean. Matxura berriaren berri ematearekin batera gurasosek salatu du matxura eta istripu guztiak behin eta berriz ezkutatzen direla eta Gipuzkoako batzar nagusiei instalazioa kontrolatzeko eskatu die. Egoeraren aurrean instalazio honen etorkizunari eta funtzionamenduaren kontrol demokratikoari buruzko eztabaida irekitza proposatu die arduradun politikoei, herritarren eta aditu independenteen parte hartza bermatzeko. Testuinguru honetan Gipuzkoako errausketaren aurkako mugimendutik Zubietako erraustagiraino eramango dute protesta maiatzaren 14an, agintariek egia kontatzen ez dutela salatzeko. Donostia bizirik Eguzki, Greenpeace eta ekologistak martxan elkarteik babestuta deia egiten die herritarrei larunbat honetan goizeko 11etan Lasarteko okendotik abiatu eta Zubietan eraikitako erraustagiraino oinezko martxa batean mobilizatzera. Agintariei exigitzeko geldi dezatela erraustegia, ez dezatela gehiago hondakinik erre, ez Zubietan, ez Oinorgan, ez Bergaran eta ez Inon. Ordea, nekazaritza eta elikadura ekologikoaren kontseiluak argitara eman ditu Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako nekazaritza ekologikoaren inguruko iazko datuak horiek erreparatuta, goranzko joerari eusten zaiola ikus daiteke udan Arbeo. Urtez urte Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako nekazaritza ekologikoa goranzko joerari eusten dio, eta 2021an erregistratutako datuek bide ona erakusten dute. Gero eta pertsona gehiago lortzen dute Europar Batasunetik markatzen diren parametro ekologikoa jarraitu zekoiztea.
Kalitate handiko produktuak bermatzen dituzten naturarekiko eta lurraren bioaniztasunaren errespetuarekin konprometituak. Klima larrialdiaren aurrean gero eta balio handiagoa du natura errespetatzen duten ekoizpen tekniken bidez ekoizteak. Gure lurremankorra kontserbatzen dute eta lur hauetan karbono ustubideak sortzen laguntzen dute. Halaxe baieztatu du Euskal Autonomia Erkidegoko nekazaritza eta elikadura ekologikoaren kontseiluak. Iazko datuei erreperatuz gero ikus daiteke 60 pertsona baino gehiagok egin dutela bat konbertsio ekologikoarekin. Guztira 710 operadore ziurtatu dira. Operadoreen kopurua 108 igo da. Gipuzkoako nekazari ekologiko berriak izan dira hazkunderik handiena izan dutenak. 112 gehiago baitira parametro ekologikoen arabera ekoizten duten pertsonak, 283 guztira. Bizkaian igoera txikia izan da, 102koa, eta 218an finkatu da. Araban berriz 209 proiektu egin dira modu ekologikoan. Era berean labore ekologikoen azalera ere handitu eginda. 7.900 eta 5 hektareatan ari dira Euskal Autonomia Erkidegoko eragileak. 1.200 hektarea berri baino gehiago ziurtatu dituzte 106ko jauziarekin. Kasu honetan Gipuzkoako lurraldea nabarmentzen da 122ko egoerarekin. Naiz eta Araba izan oraindik ere ziurtatutako azalera handiena duen lurraldea, EAEko lur ekologikoaren 159arekin. Ekolurrak anbizio garaia dela adierazi du. Izan ere baserritik maira izeneko Europako estrategiak 2030erako lurren 125 ekoizpen ekologikoan izatea eskatzen die. Gaur egun landutako azaleraren 4,3 ziurtapen ekologikokoa da eta aldaketak indartxo izan behar du datozen urteetan. Ordea, nekazaritza eta elikadura ekologikoaren kontseiluak argitara eman ditu, esan bezala, nekazaritza datuak, eta horrez gain, ingurumenarekin lotuta ere hein handi batean, martxan da Euskal Ingurune Digitaleko emakume gaztei zuzendutako 2. Gladisaria. Mila esker gaurko prentsaurrekora. Abian da Euskal Ingurune Digitaleko emakume gaztei zuzendutako Gladisariaren 2. edizioa. .eusek eta EHUko informatika fakultateak Gipuzkoako Foru Aldundiaren babesarekin eta Danobat Group Industria taldearen laguntzarekin martxan jarri den saria da. Sensibilizazio ekimen bat ere bada. Ingurune digitalean lanean diharduten emakume gazteak, emakume mundu teknologikoan, emakume euskaldunak eta mundu teknologiko horretan lanbide eta proiektzio dutenak eta esparru horretan dauden emakume horiek saritzea du helburu. Baina zeintzuk dira sariaren nahi nagusiak? Zientzia eta teknologiaren esparru honetan emakume erreferenteak sortu nahi dugulako eta baita ere Gipuzkoa lurralde honetan industria sektorea dauken garrantziagatik eta STEM bokazioak ere sustatu nahi ditugulako. Gladisaria 2022an gehienez 40 urte beteko duten emakume zuzenduta dago, eta ekimenean parte hartzeko 2 modu daude. Nork bere hautagaitza aurkeztu dezake edota 3. pertsona batek hautagaia izendatu dezake. Gogoratu izena emateko epea ekainaren 20 arte egongo dela zabalik proiektuaren webgune ofizialean. Gladisariaren lehenengo edizioan 23 hautagaitza aurkeztu ziren, eta antolatzaileek adierazi dutenez, iaz aurkeztutako proposamenek maila oso altua erakutsi zuten, eta gelditzeko etorri den saria dela uste dute. Era horretara STEM disiplinak zein emakume gazten bokazioak sustatu nahi dira. Izan ere EHUko informatika fakultateko ikasle kopuruari dagokion datuak aztertuz gero, ikus daiteke emakume kopuru murriztu batek bakarrik ikasten duela arlo teknologikoetan. Gainera fenomeno hau ez da bakarrik Donostiako informatika fakultatean gertatzen, orokorrean ikasketa zientifiko teknologikoetan gertatzen ari da. Gipuzkoako Aldundiak horregatik azpimarratu du .eus fundazioa sustatzen dituen Gladisariaren eta Kaixo Mundua .eus bezalako ekimenen garrantzia. Gaizaldatuta berrez giza eskubideen Europako auzitegiak ez du onartu Espainiako gobernuak Xabier Atristain preso ohiaren auzian jarritako helegitea eta beraz Estrasburgoko auzitegiaren erabakia irmoa da. Espainiak Atristainen eskubideak urratu zituela eta prozesu justu eta ekitatezko bat izatea eragotzi ziotela ebatzi zuen urtarrian Estrasburgoko auzitegiak hala. Presoa otsaiaren 17an irten zen Martuteneko espetxetik zehazki. Espainiako auzitegi nazionaleko 3
hirugarren zigor salak ebatzi zuen Atristainen zigorra eten egin behar zela Espainiako Auzitegi Gorenak Estrasburgoko sententzia nola aplikatu erabakitzen zuen bitartean. Hala ere, Espainiako Justizia Ministro Pilar Llopek apirilaren 12an jakinarazi zuen estatuaren abokatutzat helegitea jarriko zuela Estrasburgoko Auzitegiaren erabakiaren aurka. Helegitea zergai izan dute 5 magistratuk eta Giza Eskubideen Europako Auzitegiak jakinarazi du helegitea baztertzea erabaki duela. Nafar herritarrek jasan dituzten tortura kasuak ikertzeko ikerketa ofizial zientifiko eta independente bat martxan jartzea. Hori eskatu dute 10 kulturgile nafarrek bart kaleratu duten manifestu baten bidez. Horrez gain, ekainaren 25ean torturaren biktimak babesteko nazioarteko egunaren bezperan, herrialdeko torturatuentzat aitortza, erreparazioa eta berriz ere ez gertatzeko bermea aldarrikatzeko Nafarroko torturatuen sareak antolatu duen manifestaziora ditu dute. Torturak jasan dituzten personek laguntza merezi dute, laguntza sor diegu, laguntza eskatu digute, eta Nafarroako artista talde batek manifestu bat sinatu dugu laguntza emateko. 40 urte joan dira, 70 egun horiek zain ditugu oraindik. Unea heldu da, justiziarik ezean, gutxienez gertatutakoaren memoria gordetzeko. Goazen, orain bai, torturarekin bukatzera eta torturak utzitako zauriak denon artean sendatzera. Bestaletik Iruñako festetan arreta jarrita, beti bezala kartelak iragarriko ditu 2022ko San Ferminak Olaia Merino irundarrak egindako lanak jaso du boto gehien herri bozketan, hala bidean ustez geratu den iruzurra gaindituta, Enrique Maia Iruñako alkateak, Maria García Barberena kultura eta berdintasun zinotziak lagundutan egin dute atzo iragarpena. Querido representar a la gente este año en el cartel porque he estado mirando carteles de muchos años y la verdad es que la gente no se veía representada figurativamente en estos carteles y creo que San Fermín ante todo es Estoy agradecida, sobre todo para mí es agradecimiento a todo Pamplona, al jurado. Y bueno, estoy súper contenta, la verdad, súper feliz, no me lo esperaba y bueno, para mí es un sueño. Ha sido este año 2022 el año con mayor porcentaje de voto diario recibido . Ordea korrikak bistaratutako herri gogoa Euskaraldira eramatera dei egin dute. Euskararen aldeko bi egitasmo sozialen arteko lotura irudikatu dute antolatzaileek Donostian. Hizkuntza ohituretan aldaketak zehaztu eta horiek egonkortzean jarriko du arreta Euskaraldiak, baita hiztunen ahalduntzean ere.
eta Hizkuntza Generalitateari 15 egun eman dizkiote ikastetxe guztietan ikastorren 25% gazteleraz izateko. Kataluniako Justizia Auzitegi Nagusiak 15 eguneko epea eman dio Generalitateari gutxienez eskolen 25% gazteleraz ematera behartzen duen ebazpena berehala ezartzeko ikastetxe guztietan. Epaiek Kataluniako Hezkuntza Kontseiari Josep González Cambrairi eskatu diote 2 asteko epean adingabeak emateko eta egiaztapen bermeak ezartzeko ikasle guztiek modu eraginkor eta berehalakoan jaso ditzaten gazteleraz ikastorduen kopuru. Horrek esan nahi du gaztelerazko ikasgaia hizkuntza horretan emateaz gain, beste oinarrizko ikasgairen bat ere gazteleraz jasoko dutela ikasleek. Kulturarlora jauzi eginda berriz Arabako Bertsolari Txapelketaren final laurdenak izan dira asteburuan. Estilano lankideak Gasteizen jarraitzen du eta berak emango dizkigu xehetasunak. Larunbatean eman dio hasiera final laurdenetako faseari Arabako Bertsolari Txapelketak Dulantzin eta Zigoitian jokatu dira larunbatean eta igandean urrenez urren. Asier Rotamendi eta Manes Agirre izan dira garaile asteburuko finaletan eta Aramaion emango zaio amaiera bigarren fase honi datorren larunbatean hilaren 14an. Txapelketa honen esperoan dago bertsozale elkarteak, izan ere guztira 42 bertsolari arituko dira holtza gainean. Elkarteak dagoeneko jakitera eman ditu aurtengo bertsolari txapelketan parte hartuko duten 40 izenak, baina arabarren 2 izen falta dira oraindik. Larunbatean eman dio hasiera final laurdenetako faseari Arabako Bertsolari Txapelketak. Dulantzin eta Zigoitian jokatu dira larunbatean eta igandean urrenez urren. Bigarren fase honetan 18 bertsolarik parte hartu dute eta Aramaion emango zaio amaiera datorren larunbatean hilak 14. 6 bertsolarik osatu dute saio bakoitza. Lautadan giro epelean eman zaio hasiera bigarren faseko lehen saioari Dulantziko Mikaela Portilla kulturetxeko aretoan, eta Paula Amilburu, Ricardo González de Durana, Iñaki Binaspre, Ekaitza Maniego, Maili Agirre eta Asier Rotamendi izan dira parte hartzaileak. Hain zuzen ere azken honek lortu du puntu gehien 242 eta finalerdietarako pase zuzena arena izan da. Zigoitiko kulturretxeko aretoa beteta jokatu dute bigarren final laurdena. Kasu honetan, Perua Barrategi, Unai Mendibil, Manes Agirre, Xabi Igoa, Markel Joier eta Orlando Arreitunandia izan dira jokoan aritutako 6 bertsolariak. Manes Agirre izan da garaile saio honetan. Datorren larunbatean Aramaion 3. eta azken final laurdena jokatuko dute. Horrez gain, bertsozale elkarteak jakitera eman du 2022ko bertsolari txapelketa nagusian parte hartuko duten 40 izenak. Osatu gabe dago zerrenda, izan ere guztira 42 bertsolari arituko dira kantuan, baina Arabako Bertsolari Txapelketan gertatuko denaren menpe daude azken 2 izen horiek. Txapelketa atzerapenarekin jokatzen ari da eta ekainera arte ez diote amaiera emango. Astearteko kontuak horrela direla iritsi gara albistegiaren bukaerara gaurkoan Amuma taldearen urdina kantuarekin agurtuko zaituztegu, beraz gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Hauek izan dira eguerdiak guran gaur utzi dituenak, guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11 puntu satarian. Ondo izan eta bihar arte. Batetik jausten